Goiz mugitu da gaur alde zaharrean izan duguna, goizeko bostetan hasi da polizia operazioa Marabillas gaztetxearen ingurumarietan. Epailearen aginduz ikuskatze tekniko bat egin behar zutela eta aitzakia horrekin sartu dira foruzainak Marabillas gaztetxera, baina une horretan eraikinean inoretzegoela baliatuz, gaztetxea zigilatzen eta materiala ateratzen hasi direla salatu dute gazteek. Horren ostean heldu dira protestak, inguru osoa hartu du Espainiako poliziak eta haren inguruan hasi dira gazteak protestaka. Karga batzuk izan dira Merkadores kalean eta Navarreria auzoaren ingurumarietan eta hainbat zauritu erregistratu dira, baina kargarik bortitzenak Nafarroako legebiltzarriaren ingurumarietan ikusi izan ditugu. Araino joan dira gazteak protestaka eta eltzeak ikiotzen politikariei eta ordezkari politikoei eskatzen zieten aurpegia eman zezaten, eta saiatu dira parlamentua inguratzen eskutik helduta, baina poliziek ez diete horretarako baimenik eman, eta orduantxe hasi dira istiluak, orduan oldartu zaizkie manifestariei borrekin, kolpe batzuk jaso ditugu anginen kazetari batzuk ere, eta horren ostean heldu dira pilotakadak, jendea korrika hasi da inguruko kaleetan ezkutatzen, eta bakoitzak alzuen bezala. Protestak luzatu egin dira pare bat orduz, baina goizeko 11etan gazteek asanbladan erabaki dute protesta horiek arratsaldera arte etetea, arratsaldeko 6etan herri batzar irekia eginen dute Merkaderes karrikan eta baita kale jira bat ere.